Egunon. Egunon, guapa. Gertu dago enkargatutakoa. Ontxe. Eta pare bat dauzena kroketa ere prestatu mesedez. Ala badator senarrarekin eta janaria bihar badakizu. Ja, claro. Aurroko astian eta aurrekoan bezala, ez da? Tira, kobratu guztia. Pasatuko da norbait kroketen bila. Ni pritxakan nabileta. Justo. Justo. Agur. Agur. Pasatuko da norbait bila. Bai, aita santua igual. Ira, Rosi. Alfombra gorriak prestatzen hasi barko gara, Rosi? Bai. Hala ere ez daude oso hedatuta Euskal Herrian. Ondorengo albisteak aldiz, antza gure artean oso hedatuta dagoen praktika bati buruz hitz egiten du. Gure bikoteak engainatzeari buruz. Bai, Euskaldunok zintzo fama daukagu, baina azken ikerketen arabera, 2015ean Euskadin 20 eta 30 urte arteko bikoteetan 10-tik 7 desleialak izan. Vicenta? Hombre, pareja! Iritsi zarete? Zer moduzko izan duzu bidaia? Hala, baina sartu barrura, ez gelditu horretean. Ez da handia, baina nik uste konponduko zaretela. Eskerrik asko, Vicenta. Oza, atxonak ez aldako alde egiteko asmorik, ala? Motel zaitezola jarri. Behandoa jaugea eta gaina faie prestatu digu. Eskerrik asko, Vicenta. Beteta hode baino, itxuro horrekin ez detuzte zer sobraukoanik. Zer pitxin, zuri ez alzaizkizu ermonika gustatzen. Postiek harriko dizut. Ez benetan. Da honeko nahiko egin dezu guatik. Moldatuko dugu. Oraintxe bertan ekarriko dizut arroz esnea. Non baiarako goxoena daneria, Bani jango nuke, arroz esne hori. Orduan bihar arantzazura jungo geha? Uste te gualde hona daola eta